Arintasun, eraginkortasun gehiago eta profesionalen prestakuntza hobeagoa. Besteak beste, larrialdiak kudeatzeko legea aldatzeko lege proiektua hauek lortzea duelburu. Gaurko gobernu kontzeioan onartua izan da eta hainbat berritasun izaten ditu. Ondamendien aurreko laguntza unitatea sortuko da. Lege bete beharrak betetzen ez dituztenak zigortzeko erregimena arautzen da. Larrialdi eserbitxu guztietako zentral operatiboak elkarrekin konektatuko dira eta herritarrek larrialdien arloan zein eskubide eta zein bete behar arautzen da. Gaurko gorenu kontzeioan ere oroimen eguna ospatzea onartu da. Eusko jaurlaritzak datorren ostegunean deklarazio instituzional bat zabalduko du. Alderdi politikoen arteko akordioa lortu ez denarren Eusko jaurlaritzak egun honen ospakizuna ezinbesteko txat jotzen du.